Balantzea egiteko ordua iritsi da, eta gutxiri irteten zaie positiboan. Hollande zorigaiztoko urtea, dio Le Mondek. Oraindik beste 4 urte, galdetu du Le Figarok Maleziaz. Votre volonté de changement. Presidente normalari antisarkozismoak boterera iristen lagundu bazion, ez dio ezertarako balio izan boterean jarduteko. Frantsesek aldaketarako eguna dela entzun zutenean, eguneroko bizitzan, ekonomian aldaketa espero zuten. Eta horretan jarraitasuna besterik ez dute ikusi, langabeziak gora egiten duen bitartean. Batasuna bere lelo egin zuen, baina ez du lortu, ez da alde zituen gaiekin ere. Gizarte gaietan, ezkontza homosexualekin esaterako, frantsesak erabat zatitu dituen erabakiak hartu ditu. Maliko gerra ondo irten zaion salbuespenetako bat da, baina kapital iesaren ikurra zen ministroak Suizan kontua zuela jakinda, eskandaluak pikutara bidali zituen lorpen guztiak. Hori atzean utzi duena eta etorkizuna beltzago dator. Pentsio eta diru laguntzen murrizketek saiestezinak dirudite. Batzuk jada Mesie 175 esaten diote. Aberatsenei jarri behartzien zerga da hori, baina konstituzionalak atzera bota eta ez zuen lortu. 175era inkestetan besterik ez da iritsi. Berarekin pozik ez daudenen kopurua da.